Egunon eta ongi etorri guztioi Udaltopen 15. edizio honetara, bai Lasarteorara bertaratutakoei, bai saioa online jarraituko duzuenoi. Iazko edizioa galdera baten inguruan ardaztu genuen. Zer eta nola egin behar dugu udalerrian hobeto 16 urte bitartekoentzat hizkuntza politika egokia antolatzeko? Aurtengoan berriz, pauso bat aurrera eman eta galdera horren erantzuna gorputzen saiatuko gara. Honela labur bilduta, eskolaz kanpokoa, euskaratik eta euskaraz. Hizkuntza politikoa egokiek, hizkuntza egoera monitorizatzeko tresneriak, proiektu pilotu batek, talde lanak eta hainbat praktika honek osatuko dute aurtengo egitaragoa. Iaz ere aipatu genuen arren, berriro esan nahi dut hizkuntza politikoa eraginkorrak behar ditugula baldintza egokiak sortu eta gure haur naiz gazteak jaio diren lekuan jaio direla, euskaliztun oso eta eleaniztunak izan daitezen. Horretarako, ezinbestekoa dugu, besteak beste, eskolaz kanpoko erabilera eremu berriak zabaltzea gure haur eta gazteentzat euskaratik eta euskaraz. Besterik gabe, hitza emango diot Joseba Ologareiri, bera hariko baita aurten aurkezpen lanetan. Nahi duzunean, Joseba? Mila esker. Eskerrik asko, Agustin Baldibia, Lasarteoriako alkate jauna, mila esker zure hitzengatik, eta eskerrik asko bereziki bertze behin ere, bertze urte batez, zuenean, zuen herrian, Lasarteorian, eta hemen, Manuel Lekuona kulturretxe honetan, guri txokoa eskaintzeagatik, Udaltopen bertze edizio bat egin alitzateko. Egiarran beti etxean bezala sentitzen gara hemen zuenean. Eta hemen zaudeten guztioi, egunon, eta ongi etorri, hemen 150 bat lagun Manuel Lekuona kulturretxean, eta hor, pantailaren bertze aldean, egunon, zuei ere, 100 lagunetik goiti, aurten ere, bertze urte batez, online egiteko aukera hartu dugu, streaming bidez jarraitzen gaitu zuenok ongi etorri, 100 lagunetik goiti hor, haunitz denera, eta gaur eta bihar, bi egunetan zehar, elkar lanean, hariko gara, elkartu garen guztiak. Ohar txiki batzuk, gaurkoarekin hasi aintzinetik, aipatu genuen webgunean, baina badazpada berriz errepikatuko dugu, esan azkenean agenda arazoak tarteko, Bruselako Flandestar komunitatearen ordezkaritzarik ez dugula izanen aurten, eta hemen hitzaldi haunitz, eta jende haunitz aditu ahal izanen dugu, eta jakin, hemen zaudetenok, galderak egiteko aukera izanen duzuela. Horretarako ez duzue eskua altxatzea bertzerik, mikrofono bat hurbilduko zaizue, hurbilduko dizuegu eta galdera egin ahal izanen duzue. Eta hor, pantailaren bertze aldean zaudetenok, zuek YouTubeko txata erabili ahal izanen duzue, galdera hori egiteko, niri helaraziko diate, eta nik egin ahal izanen diot hizlariari galdera. Oroitu favorez, zuen segapotoak, zuen telefono mugikorrak itzali edo isiltzea, favorez, eta jakin Twitterren ere bagaudela, traola udaltop 15 idatzita, 15 zenbakiz, hor, nahi duzuen idatzi, nahi duzuen txioak konpartitu, eta hola, komunitatea sortuko dugu elkarren artean. Prest, hasiko gara? Ikili zaudete gero, hasiko gara, bez? Bai, baduzu gogua, bale, pozten naiz. Venga gaurkoari, aurtengoari jarri digun izena da, 1-2-3, eskolaz kanpokoa euskaratik eta euskaraz, gai potoloa da jakina, horren azpian ertz haunitz eta azpi gai haunitz, eta poliki-poliki hariko gara jorratzen eta aletzen hor sortzen den guzia, eta aurtengo gaiak ertz horietako haunitz dituenez, poliki-poliki jendea gonbidatuko dugu holtza honetara, eta gure gaurko lehenbiziko 3 gonbidatuei eginen diegu ongi etorria, gurean dira, Bingen Zupiria, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua, Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berrintasuneko foru zuzendaria, eta Jon Antxordoki, Lasarteoriako gobernu ordezkaria. Arritzagun, txalo zaparrada batekin. Eskerrik asko hirukote, guren izateagatik, hartu zuen lekuak, eta egunon bai, egunon, zuekin hasiko gara solasean.
Bueno, azteko eta behin eskerrik asko, hartu zuen lekuak, bai zuei, gurekin izateagatik, baita zuek ordezkatzen dituzuen erakundei ere, badira gehiago, gero aipatuko ditu, erakundea unitzen arteko elkarlana baita udaltopeko hau, eta hasiko gara, bakoitza solasean jarriz, eta zurekin hasiko naiz, Jon Antxordoki, galderarik ez, erran didate albiste txiki batekin edo omentzatoz, 16 urtetik beherako gaztei zuzendutako albistere batekin, hortaz zurea da hitza, zurea mikrofonoa, nahi duzuna gurekin konpartitzeko. Bai, egunon denoi, zu etxala hartarrazea eta pixkorrak izatezuek, eta zeo zehenteatu zea. Bueno, guk ikerketa bat indeu, da Euskara eta Gazteak, Lasarte horian, laugarren, 30 urte eta gero zer, Miren Artetxerekin. Eta gaztetxoen ze konportamentu dituzten hizkuntzarekiko eta hori da. Orduan hartu ditut eta apunte txiki batzuk hartu ditut, hau liburu hau argitatu berri deu, oantxe batzordea iritsi berri deu asti hontan, eta laister bialduko zaizue. Merke, debaldekua, denon guztokua. Orduan, apunte txiki batzuk esango izkitzuet, nik uste interesgarria diala. Besteak beste, Mirenek dio inork ez du laukatzen, Euskararen biziberritze prozesuan gazteak gakua diala, baina oso gutxitan hartzen ditugula kontutan beraien iritziak, ez? Hizkuntz politika diseinatzekoan. Hola dio, helduok ere gazteak euskaldundu beharreko elementutzat ditugu, euskara biziberritzeko agente baino gehiago. Eta hor arazoa daukegu, ez? Aldatu beharko kontua da. Eta beste puntu txiki batzuk nabarmendu nahi dituzke, dero eduan ikasten duten gazteek etengabe sentitzen dute eskolan euskaraz hitz egitea arau gisa. Hoi, aldatu beharra dakau, dudik gabe. Inorri itzaizkigu aginduak betetzea gustatzen eta gaztetxoei oenik eta gutxio. Beraz, zalantzai gabe aisialdian dago honen gakua. Baina, aisialdian parte hartzea bera indu eta tamalez parte hartzen gehien duen parte hartzea altuen dituen jarduerek monitoreak gaztelaniaz gehien egiten dituztenak dira. Eta bukatzeko esan oso urrun gaudela gazteetaz, eta orduan pixkanan hurbildu inbierko deula. Pixkat horti dihua liburua, bialduko zaizue, da, erabilera hona ingo jozue, noski. Jon Antxordoki, eskerrik asko, Lasarteko gobernu ordezkariari, eta estimatuta, Garbiñerekin jarraituko dugu, Garbiñe Mendizabal, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaria. Garbiñe, egunon, bigarren aldia da, bigarren urtea jarraian, gai berari heltzen diogula, udal topen, ez da inoiz horrelakorik gertatu, pentsatzen dugu, heldulekua unitz dituelakoz eta mamia handia duelako izanen dela, baina ezaginik azaldu nahi duguzun, zergatik bigarren urtez jarraian gai bera Euskal Topen. Bai, egunon guztioi, hala da. Antolatzen ibiligean talden iruditzen zitzaigun gaia aztertzeaz gain, beste gai guztiepezela, jauzi bat egiteko urtean geundela. Batez ere udalerrietako jarduera eremuan, zeharka edo zuzenean antolatzen diren jarduera hoietan, aspalditik aigalako entzuten eta esaten da jabetuta gaudela eskolaz kanpoko jarduera hori euskeraz izatea komeni dela. Baina iruditzen zitzaigun bi bereizgarri zeudela. Batetik premia larria deula, danok badakigulako eskolak bakarrik ezin dula, eta komeni dela hortik gertu daun jarduera hori aurre eta gaztetxoentzat euskeraz izatea, eta bigarren bereizgarrie guren behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan adintarte horretan ezagutza orokortuta dagoela. Gutxi gehiago gaztetxo horiek denek ulertzen dutela, ezta? Eta
eskolatik kanpoa jarduera euskeraz bali badute, bere garapen linguistikorako ere aberasgarri izan daitekela. Horregatik, 2 urtez gaibea, iaz oinarrik jarriz, eta urten praktikarako saltoa edo egin nahi dugu, ez? Jarduera eremu horiek diagnostikatzeko tresna bat sortzeko abia puntua izan nahi du, eta aber jauzioi ematen dugun. Hala izan da dira, eskerrik asko, Garbiñe Mendizabal. Saiatuko gara, praktikara ekartzen teoria hori beti baita garrantzitsua eta beharrezkoa. Bingen Zupiria, egunon, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikako sailburua. Jaurlaritzan zuen sailean unitz egiten duzue eta eginen duzue. 16 urtetik beherako gaztetxoak euskaratik hizkuntza politiken bidez pixka bideratzeko. Azalduko diguzu, zein diren zuen hizkuntza politikak nola ailegatu, nola iritsi gazte horietara? Egunon Joseba eta egunon guztioi. Erantzun aurretik, bene-benetan eskerrak eman nahi dizkizuet, 2017 urtetik urtez urte gonbitea eta sarrera eman diazuelako zuen ekitaldi honetara, eta eskertzen dizuet gonbidapen hori. Eta baita ere hitz batzuk, Nafarroako euskara bidetik etorri zareten ordezkarioi eta euskararen erakunde publikotik etorritakoei gaur hemen egotekoak ziran Ana Ollo eta Antxon Kurutxarri, baina beste eginkizun batzuengatik ez dute etortzerik izan, baina gaudenok ekingo diogu. Zuen gonbite horien tartean egon zen igazkoa. Eta igazkoan aukera izan nuen Jokin Bildarratz hezkuntza sailburuarekin batera etortzeko ekitaldi honetara. Egin berri zegoen, 2022an apirilaren 7an sinatu zen hezkuntzaren akordioa, eta ura onartu berri etorri ginen biok ona, eta hemen utzi genitun 2 ideia. Batak hezkuntza legearekin zuen zerikusia, eskolak bakarrik ezin du. Eta bigarrenean konpromiso bat hartu genuen, gure prestutasuna agertzeaz gainera, udalekin batera, herri, eskolaz kanpoko jarduera horiek sustatzeko eta sustatzen laguntzeko. Nik uste dut ondela, lehenengo hitzak hezkuntza legeari buruz egitea. Azken inkesta soziolinguistikoak erakutsi digu euskararen ezagutzan gizarte honek egin duen ibilbidea 1981an ura neurtzen hasi zenetik, eta datu askoren artean adierazten da egon den igoera hori, euskararen ezagutzan izan den gehiketa hori, batez ere gazteenen artean gertatu dela, eta gaur gure gazteen 75% baduela hizkuntzaren ezagutza. Eta horri ikusten da argi eta garbi, 1983an onartu zen eskola publikoaren legeak, eta orduan lortu ziren hezkuntza akordioek izan duten ekarpena bilakaera honetan. Zergatik nahi dut 83ko hezkuntza akordiora gogoratu, haren emaitzak ikusita beharrezkotzat jotzen dudalako, zen urteetarako hezkuntza lege berria egitea eta oinarri berriak finkatzea. Ez dakit datozen zenbat urteetarako, baina urte batzuetarako izango da. Urte batzuetarako izango da, eta gainera komeni zaigu, uste dut denoi, behintzat Jaurlaritzan horrela ikusten dugu, ahalik eta akordiorik zabalenarekin onartzea hezkuntza lege berri hori. Hezkuntza sistema osoari eragingo dio, lege modura, eta oinarriak finkatuko ditu datozen urteetarako. Eta lege horretan jaso nahi da hizkuntza proiektuen berezitasuna edo eskaintza. Hizkuntza proiektu horiek begiratzen diote eremu bakoitzean bizi dugun egoera soziolinguistikoari, gaitasunari eta beste hainbat arlori, eta nolabaite ahalduntzen ditugu ikastetxeak eta ikastetxe horiek dauden ingurutako erakundeak hizkuntza proiektuak garatzeko. Hori bat-batean esan da, bete-betean dator igaz hemen aurreratu genuenarekin. Eta da, hizkuntza kontuetan, hizkuntzaren euskararen ezagutzan aurrera egiteko, bere erabileraren normaltasunean aurrera egiteko, gaztelaniaz ere gai izateko, eta hirugarren hizkuntza batean ere trebatzeko,
beharrezkoak izango ditugula hainbat ekimen. Batzuk gela barruan gertatu beharko dute, eta beste batzuk gelaz kanpo. Eta gelaz kanpoko ekimen horiek edo jarduera horiek bereziki garrantzitsuak izango dira, hizkuntzaren ezagutza hobetzeko, hizkuntzaren gaitasunean sakontzeko eta hizkuntzaren erabilerari bultzada bat emateko. Gai zehatzetara etorritata zure galdera oso zehatza izan da, eta erantzunean ere hala izan beharko nuke. Sailetik hainbat ekimen bultzatu ditugu urte hauetan. Guztietan egonda, esango nukenik, proiektu zehatzak bai, baino metodologia bat ere bai. Eta metodologia hori izan da, tokian proiektu pilotuak bultzatzea eta sustatzea. Hoietatik ondorioak ateratzea, eta ondorio horietan oinarrituta eskaintza egitea, bide hori egin nahi duenari, tresna erabilgarriak izan ditzan. Beste batzuk ere aipatu nitzake, baina aipatuko nuke 2021 batean onartu genuen Kirola eta Euskera plana. Gaurko jardunaldi honetan aukera bat izango dugu, Zornotzan momentu honetan hizkuntza politika sailburu ordetzatik eta bertako erakundeekin batera egiten ari den proiektu bat ezagutzeko eta metodologia bat hortik ateratzea da gure helburua. Aretxabaletan ere izan da proiektu bat, Amurrion ere bai. Eta momentu honetan beste bat zabaldu dugu Bilbon, Deustuko auzoan, Bilboko udalarekin eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin aisialdiari lotutakoa, eta kasu honetan planteatzen da ikus-entzunezko edukiak sortzea, gazte horientzat interesgarriak izango diren proiektuak, kukula iziren eskutik. Beste hainbat ere aipatu ditezke, baina zehatzean, uste dut, titular batera atera behar banu, esango nuke, tokiak aukeratu, proiektu pilotuak gauzatu, ondorioak atera eta materialak eskaini. Kasu honetan, esan dudan bezala, kiloraren arloan, baina beste hainbatetan ere egin daiteke. Eta Jonek hasieran oparituko diguten liburu horretan jasotako idea bati lotuta, esango nuke, arreta handia jartzen ari garela danok gazte eta aurrengan, baina gehiago entzun behar ditugula, beraien jarrerak eta ikuspegiak askotarikoak direlako, aniztasun izugarria erakusten dutelako, eta horiek kontutan izan behar ditugulako, kasuan erantzun ahal izateko, eta haiengan jarriarren zama hau ez da haien kontu bat, danon kontua da, eta uste dut danok erantzun behar digula gaiari. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Bingen Zupiria, Euskal Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua. Mila esker hiruoi gaurko daltopen asteagatik, eskerrik asko zuei eta baita ere hemen ez dauden segundutxo bat eskatuko dizuet, hemen zaudela aprobetxatuz, zuen erakundez aparte aipatuko ditugulakoz Euskal Hirigune Elkargoa, Nafarroako Gobernua eta Arabako zein Bizkaiko Foru Aldundia eurek ere zuekin ari dira, elkarlanen ari zarete, zubiak erekitzen ari zarete eta ze garrantzitsua eta beharrezkoa ez, zuen arteko elkarlan hori helburu guztiak, bingenek aipatutekoak eta bertze hainbat balortzeko, ezta? Esker mila, hiruoi, orain bai, hartu ezen lekua, txalo zaparrada batekin agurtuko ditugu gaurko gure hiru gonbidatuak. Eskerrik asko.